Arratsaldean zer moduz? Arratsaldean zer moduz? Iñaki, arratsaldean. Zer moduz? Ongi? Emandako denboragatik. Il vient de nous présenter. Noel Euskal Etxeako Euskadiko lehenengo Eusko Jaurlaritza sortu zeneko egin ditugun ekitaldi batzuetan opari hau eman egin dugu. Bere momentuan lehendakari gisa hauek dira odol aztarnak eta bederatzi hilabetez iraun egin zuen Eusko Jaurlaritza lehendakaria izan ere iparraldean izan zen hilobira horregatik eta zuentzako horregatik. Kasue bestetik ere atzetik lehen azaldutakoaren kronika Gernikako zureizpean izan zela agian. Etorkizunan Euskaldunak ere urrun izan arren betidanik Euskal Herriko bizi kultural eta berriz ere ongi etorri eta eskerrik asko. Arratsaldeon eta eskerrik asko gaur gurekin izateagatik. Etxean sentitzen gara, gure etxean. Euskaldunen artean egotea non nahi beti da pozgarri. Horregatik, esker honeko hitza izango da aurrenekoa. Eskerrik asko, haunitz esker, bihotz-bihotzez. Sustrai historiko sakonak dauzka Euskaldunen presentziak Quebecen. Hemen izan ditugun lan bilera guztietan nabaria da Euskaldunen eta Euskadiren izen ona. Ohore handia da niretzat etxetik, Euskaditik, hain urrun dagoen euskal komunitate bati hitz egin ahal izatea. Euskaldunak eta euskaldunok izan garen toki guztietan elkartzeko eta elkarri laguntzeko beharra sentitu izan dugu beti. Quebec eta bere ingurua da horren adibide. Quebecen euskaldunen presentziaren historiaren berri badugu. Ezin konta hala historia ditugu euskaldunei buruz San Lorenzo, Golkoko, Ternuako eta Labradoreko uretan. Merkataritzari, bakailo arrantzari eta bereziki balearen arrantzari buruzko historiak. Hainbat azterlan zientifikok frogatu dute euskaldunen presentzia, esaterako Red Bayen edo Labradoren National Geographicek Ameriketako aldizkariaren arabera, Kanada deskubritu zenetik Quebec sortu arte, 1524 urtetik 1608 euskaldunen garaia izan zen. Euskadiren eta Quebecen historia estu elkarri lotuta daude hortaz. Anekdota bat, diotenez, 15. mendean esploratzaile frantses batzuek Ternuan zeudela, indigena batzuekin egin zuten topo, eta apezak hobeto esanez agertu omen zituzten. Geroago jakin zen Marinel euskaldun baten bidez, euskara zela hura, eta Marinel euskaldunek ohitura zutela zer moduz galdetzeari apezak hobeto esanez erantzuteko. Itsasoa beste behin ere historiaren protagonista. Gaur egun, euskaldunen belaunaldi berri batek euskal etxeetara jotzen du eta komunitate berriak sortzen ditu. Euskal etxeek hemen euskaldunak komunitateak bezala lotura historikoari eusten diote. Belaunaldiak erakartzen eta batzen dituzte eta euskal diaspora berri bat osatzen dute. Belaunaldi gazte berri hori gure historiaren oinordeko da, baina batez ere mundu globala irudikatzen du, nazioartekotzearekin eta enpresa, kultura eta hezkuntza proiektuekin lotuta. Denok osatzen dugu euskal komunitatea munduan, eta gaur egun, bizi dugun mundu global honetan, hobeto ulertzen dugu zenbateraino diren garrantzitsuak gure sustraiak.
Es un orgullo poder dirigirme a una comunidad vasca tan lejana de casa, de Euskadi. Parece mentira que a casi 3.000 millas exista una comunidad tan antigua que a lo largo de los siglos ha sabido adaptarse a las circunstancias y los tiempos. Los vascos allí donde hemos ido siempre hemos sentido la necesidad de reunirnos y ayudarnos mutuamente. Quebec y su entorno es una muestra. El año 1996 se formaliza una comunidad en Montreal en el seno de la Euskal Etxea, Euskaldunak, Asociación des Basques du Québec, integrada aproximadamente por algo más de un centenar de socias y socios. Conocer la historia de la presencia vasca en Quebec es ser conscientes de que la historia de nuestro pueblo, historias de comercio, pesca de bacalao y sobre todo cazando ballenas. He citado una portada de National Geographic muy elocuente. Entre el descubrimiento de Canadá en 1534 y la fundación de Quebec en 1608 fue el tiempo de los vascos. La historia de Euskadi y Quebec está estrechamente relacionadas. Hoy me dirijo a la diáspora vasca del siglo XXI, una nueva generación que se acerca a las Euskal Etxeak y configura nuevas comunidades. Esta nueva generación joven hereda nuestra historia y tradiciones, pero sobre todo ejemplifica el mundo global, vinculado con la internacionalización, los proyectos empresariales, académicos o culturales. Todas y todos conformamos la comunidad vasca en el mundo y hoy el escenario global en que vivimos nos hace comprender mejor la importancia de nuestras raíces. Recuerdo a Iparragirre, eman ta zabaltzazu munduan fruitua. Zuei esker dugu izana eta izena Quebecen. Mundu zabalean zuen ekarpena ezinbestekoa da. Zuen gana jotzen dut, jakinda Euskadi osorik ordezkatzen duzuela Quebecen. Gure harremanen zubia sendotu nahi dugu, elkarrengandik gertu egon, sarean lan egin, elkarlanean aritu. Hor dugu Basque Global Network berria, elkar ezagutu eta elkar hartuta lanean aritzeko bide ematen digun tresna. Horixe da mundu globalean gure nortasunari, jarduerari eta izenonari eusteko sarea. Egin ezazue klik eta sartu euskal komunitate virtualean. Queremos fortalecer nuestro puente de relación, mantenernos cerca, trabajar en red, colaborar. Contamos con la Basque Global Network, que nos permite conocernos, compartir y trabajar juntos. Esta es la red para seguir manteniendo nuestra personalidad, actividad y buen nombre en el mundo global. Os invito a que hagáis clic y accedáis a esta comunidad vasca virtual del siglo XXI. Eso sí, sin abandonar la costumbre de reunirnos en las Euskal Etxeak. Harro gaude gure sustraiekin, Euskaldunak gara, eta guztion arteko zubiak oinarritu, sendotu eta indartu behar ditugu. Izan zirelako gara, garelako izango dira. Eskerrik asko egin diguzuen harreragatik eta emandako laguntzagatik. Jarrai ezazue aurrerantzean ere Quebecen eta Euskadiren alde lanean. Benito Lertxundiren abesti zoragarri baten estrofarekin amaituko dut. Itsasoari begira egindako gogoeta batzuk biltzen baitu. Eta hala dio. Heldu herria sustraietatik, tira eta gora jaso, jarri kantauri aurrean eta mantendu zutikan gizon. Ispilu hortan ikus gaitezen herriz herri auzoz auzo, zauriak gatzez itxi ditzagun, malkoak gure zera son, sano eta libre irla txiki bat salbatuko gara kaso. Euskal aztarnak ugari dira Quebecen eta bizi-bizirik jarraitzen dute. Mendez mende etorritako euskaldunen ohiturak, kultura, hizkuntza eta nortasuna gordetzen saiatu zarete. Eskerrik asko mendeetan zehar Euskadiren izen ona gordetzeagatik. Katea ez da eten,
jarraitu dezagun aurrera. Eskerrik asko. Gora Quebec eta gora Euskadi.